segitu gaur asteartea da, eta honako albiste utzi dizkigu asteartetik. Lizarrako udaletxean ikurrina jartzea legez kontrakoa dela ebatzi du epaitegi batek. Biktima guztiak aitortzeko eskatu dio Nafarroako parlamentuak Madrili. Parlamentuan aulkiak utzi geratuko dira greba feministaren ondorioz. EH Bilduk, Ahal Dugu, Geroa Baik, Ezkerrak eta PSNek lanuzteak eginen dituzte hortzegunean. Ofizialtasuna eta burujabetza aldarrikatuko ditu Euskal Herrian Euskarazek Iruñan. Manifestazioa eginen dute martxoaren 24an mugarik gabeko euskara lelopean. Nafarroak 3 milioi eurotik gora aurreztuko du urtean energiaren kontsumoan. Nafarroan 7,8 murriztu dira etxegabetzeak. 2017an 154 etxegabetze izan ziren. Sustrai erakuntza ez da parlamentuko mugikortasun batzordera joanen. Fundazioak uste du dagoeneko hartuak dauden erabakien aurrean batzordeak ez duela zentzurik. Esperientea ireki diote Iruñeko taberna bati gehienezko edukiera gainditzeagatik. Nafarroako zinema dokumentalaren nazioarteko jaialdiak ateak ireki ditu. Gaur, Arantza Santesteban eta Irati Gorostidi zinemagile nafarren euritan dokumentala eskainiko dute. Albistekin hasteko bigarren epaia festetan ikurrina jartzearen aurka. Lizarrako udaletxeak ikurrina jartzea legez kontrakoa dela ebatzi du epaitegi batek. Ebazpenak dio Nafarroan ez dagoela araurik eraikin ofizialetan ikurrina jartzea ahalbidetzen duenik. Lehenik Burlata eta orain Lizarra 2017ko abuztuaren lauan Lizarrako festen hasieran udaletxean ikurrina jarri zen. Nafarroako parlamentuak 2003ko ikurre lege indargabetu ondotik ikurrina jartzeko arazo legalak ustez amaitutzat zeuden, baina Iruñeko epaitegi batek esan du legea kentzearekin ez dela aski. Epaiaren arabera ikurren legea kentzeak ez du arautzen eta babesten ez beste autonomia erkidego baten bandera ez zehazki ikurrina jartzea. Epaileak dionez, legea indargabetzen zuen erabakiak beste foru lege bati egiten zion aipamen, baina hori oraindik onartu gabe dago. Epaiaren arabera legea indargabetze hutsarekin elkarbizitzaren eta tolerantziaren aldeko politikak bilatzen direla esatea ez da aski. Nafarroako parlamentuak beste foru lege bat onartzen ez duen bitartean, ez dago 1981eko legean araututa ez dauden beste ikurrak erakusterik. Lege horrek behartzen du administrazioko eraikin guztietan bandera espainiarrak, erkidegokoa eta udalekoa jartzea. Biktima guztiak aitortzeko eskatu dio Nafarroako parlamentuak Madrili. Agiri instituzional batean onartu dute egia, justizia eta erreparazioa behar dituztela eta gal eta beste talde armatuen biktimek eta torturatuek. Aurreko astean mozio bat onartu zuen Nafarroako parlamentuak torturaren biktimek aitortza jaso dezaten. Atzo berriz beste urrats bat egin zuen eta biktima guztiek egia, justizia eta erreparazioa izateko eskubidea dutela onartu zuen adierazpen instituzional baten bidez eta neurriak hartzeko eskatu zien Nafarroako eta Espainiako gobernuei. Multzo horretan barruan sartuko lirateke etaren, galen eta beste talde armatuen biktimak eta tortura zein tratu txarrak jasan dituzten pertsona guztiak. Geroa Baik, EH Bilduk, Ahal Duguk eta Ezkerrak babestu zuten agiri hori eta UPNek, PSNek eta PPek kontra bozkatu zuten. Asteleenero bezala parlamentuko mahai eta eledunen batzordea bildu ziren eta beste kontuen artean laukoak proposatutako adierazpen instituzional hori bozkatu zuten. Agiriak 6 puntu ditu guztira eta beharrezkotzat jotzen du erakundeek neurriak hartzea aitortzaren bidetik. Agirian nabarmendu dute lehenik etaren eta beste talde armatuen biktimei egia, justizia eta erreparazioa osorik jaso ahal izateko eskubidea bermatu behar zaiela. Hurrengo 3 puntuetan aintzat hartu dituzte tortura eta tratu txarra jaso dituztenak. Parlamentuak azpimarratu du torturatuek ere egia, justizia eta erreparazioa jasotzea ziurtatu behar zaiela. Parlamentuak erakundei eta epaitegiei galdegin die azken hamarkadetan izandako giza eskubideen aurkako eraso larrien eta urraketen harira oraindik argitu gabeko ikerketak egin ditzatela eta horretan lagundu dezatela.
Era berean, parlamentuak eskatu du 1960tik 2011ra izandako giza eskubideen urraketen inguruan egon daitezkeen informazio guztiaren sistematizazioan aurrera jarrai dezatela. Era berean, parlamentuak dei egiten dio Espainiako gobernuari zigor kodea eta zigor prozeduraren legea berrikustera nazioarteko giza eskubideen irizpidetara egokitu dadin eta inkomunikazioa amaitzeko asmoz. Azkenik, Legebiltzarrak Espainiako gobernuari eskatu dio presoek euren zigorrak etxetik gertu egongo den espetxe batean bete dezatela. PSNek bat egin zuen bozketan UPNrekin eta PPrekin. Jose Javier Espartza UPNeko eledunaren arabera ez duten zilegitasun etikoa lortu nahi dute adierazpen hauekin. Espartzak esan ere egin zuen Nafarroako gobernuak etako kidei omenaldia egin diela. Etzen atzean geratu PPko Ana Beltran, haren iritziz, agiri nardagarria da. Osteguneko eztabaidan egin bezala Beltranek aderazi zuen tortura salaketak asmatuak direla. Asteburu honetan Nafarroako gobernuak aitortza ekitaldi bat egingo dietaren biktimei. Hau betek babesa agertu dio ekitaldi horri, baina erabaki horrekin ados ez dauden biktima talde batzuek elkartea utzi dute horregatik eta beste bat sortu dute. PPren eta UPNren mezuekin bat eginez eta zuritzea egozten diote Nafarroako gobernuari eta kritiko agertu dira hau beterekin gobernua babesteagatik. Parlamentuan aurkiak gutxik geratuko dira greba feministaren ondorioz gobernua sostengatzen duten lau alderdiak, hau da, EH Bildu geroa bai ahal dugu eta ezkerrak eta PSNek lanuzteak eginen dituzte, PPek eta UPNek ez. Etziko greba feministak eragina izango du Nafarroako parlamentuko jardunean. Ezkerrako bi parlamentariek eta ahal duguko emakumezkoek ez dute plenoan parte hartuko eta 11 arte arituko dira geroa baiko eta EH Bilduko emakumeak. Ez dira plenora itzuliko ordu horretako kontzentrazioaren ostean. PSNeko parlamentari guztiek 2 orduko geldialdia egingo dute eguerdiko 12etatik 2tara. UPNek berriz bat egin du Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek grebaren inguruan hartu duten jarrerarekin, baina parte hartuko du osoko bilkuran. Ana Beltran bozeramailearen arabera, deialdiko manifestuarekin ados ez daudelako ez dute grebarik egingo. Ofizialtasuna eta burujabetza aldarrikatuko du Euskal Herrian euskarazek Iruñan. Manifestazioa egingo du hurrengo martxoaren 24an mugarik gabeko euskara lelopean. Euskaraz bizitzea da euskaldunok egin dezakegun lehen desobedientzia ekintza. Euskal Herrian euskaraz taldeak agenda politikoaren erdigunean kokatu nahi du euskara eztabaidaren lehen lerrora eraman da ofizialtasuna eta normalizazioa. Euskaldunen hizkuntza eskubideen menpekotasun egoera gainditzeko ezinbestekotzat jo dute jauzi kualitatibo eta kuantitatiboa egitea eta bide horretan martxoaren 24an egin nahi dute lehen urratsa. Manifestazioa eginen dute egun horretan mugarik gabeko euskara lelopean. Iruñeko autobus geltoki zaharrean abiatuko da protesta arratsaldeko 5:00. Desobedientzia ariketa erraldoia egiteko unea dugula esan zuen atzo Euskal Herrian euskarazeko kide Azaitz Garziak eta Koldo Zaratek egitasmoaren aurkezpenean. Eta gaur deitu zaituztegu ona, martxoaren 24an egingo dugun mobilizazioaren berri emateko. Gure asmoa da 24an egingo dugun mobilizazioaren inguruan egiten dugun testu inguruaren irakurketa azaltzea eta irakurketa horri aldaketak egiteko proposatzen ditugun puntuak beraiek ere aurkeztea. Mugak euskarari. Mugak euskaldunoi, mugak euskararen hiztun komunitateari, mugak Euskal Herri euskaldunari. 21. mendera hizkuntza bizi gisa iritsi izanagatik, euskarak ez du etorkizuna ziurtatua. Herio patuaren zulo beltzetik ateratzea lortu dugu euskaltzaleok azken hamarkadetan egindako ahalegin itzelari esker. 100 urtetako atzerakadaren ondoren, euskarak argi printzak ikus ditzake lehen aldiz bere bilaldi luzean. Munduan zehar pareko adibide gutxi aurki dezakegu. Zoritxarrez gure ustetan ere. Hala ere, badira indarrak eta ez txikiak euskara zulo beltzera itxularazi nahi dutenak. Etorkizuna eta iragana ukatzen dizkiotenak. Baita euskararen lurraldeko eremu batzuen jatorri euskalduna ukatzen dutenak ere. Euskaldunok egunero pairatzen ditugu bigarren mailako hiztun izatearen ondorioak.
Euskal Herritarren belaunaldi berriok ez dugu ziurtatutik gure arbasoen hizkuntzaren ondarea jasotzea. Gaur da eguna, ondare horren transmisioa jaso ez dugun helduok eskubide hori praktikara eramateko ordaintzen jarraitu behar izaten duguna. Atzerrian jaiotako Euskal Herritarroi ez zaigu inolako erraztasunik ematen berezko hizkuntza dugun euskara ikasi ahal izateko eta euskal jendartea gure ekarpenarekin aberasteko. Alderantziz, integraziorako sarbide dugun euskara izkutatu egiten zaigu. Euskaraz normaltasunez funtzionatu nahi dugun administrazio publikooi behin eta berriz oroitarazten zaizkigu mugak non dauden. Euskara ezin da lehentasunezkoa izan. Nahi izanez gero, euskara aukera gisa erabili ahal izango dugu. Baina lehentasunezko eta derrigorrezko hizkuntza bakarrak frantsesa eta espainiera dira. Bide beretik, derrigorrean bermatu beharreko hizkuntza eskubide bakarrak erdaliztunena dira. Euskaldunon hizkuntza eskubideak bigarren mailakoak dira. Erdaliztunen hizkuntza eskubidekiko subalternitatean. Hala ere, euskaraz funtzionatu nahi duten administrazio publikoak gutxiengo dira Euskal Herrian. Instituzio gehienek erdarak dituzte lan hizkuntzatzat. Euskara arreta zerbitzu batzuetara murriztua delarik. Eremu funtzional guztietan euskara mendeko hizkuntza da, bigarren mailakoa. Lan munduan, edabidetan, aisialdian, kulturan, zerbitzuetan, euskara erdaren mendeko egoeran aurkitzen da. Kasu askotan, balio simboliko hutsa izatera mugatua. Euskaldunek gure egunerokotasunean, 11 ahalegin egin behar izaten dugu, bizitzaren eremu guztietan euskaraz normaltasunez bizi ahal izateko. Izan ere, euskaraz bizi nahia, hitzez eta ekintzez, mila modutara adierazi dugun arren, euskaldunok egunero entzuten ditugu en español por favor edo en francés s'il vous plaît esaldiak. Arbitroak txartel gorria aterako digunaren mehatxupean. Hiztun komunitate gisa ere desegituratu egin gaituzte. Euskaraz sortu eta birsortu daitekeen komunitate osoa izan ordez, hiztun irletan sakabanatuta aurkitzen gara. Atza hartu eta biziraun ahal izateko arnazgunen bila irla batetik bestera. Gero eta osasuntsuago, edatuz eta saretuz doazen arnazguneak izan ordez, gero eta ertzatuago eta uleria jota daude eremu euskaldunak. Gune euskaldunotan ere, derrigorrezkoak frantsesa eta espainiera dira. Euskara, hautazkotasunetik, harago nekez doan bitartean. Kostata, ahalegin askoren ondoren, euskararen irizpideak araubideetan txertatzea lortu izan den kasu isolotuetan ere, egun batetik bestera gidalerro horiek desagerrarazten dira lotsagabeki. Euskararen herria, Euskal Herria, hizkuntza ukatua duen herria, herri zatitua, ukatua, menderatua. Euskaraz bizitzea debekatzen zaion herria. Erabaki ahal izatea ukatzen zaion herria. Ez soilik bere etorkizun politikoa, baita zein nolako hizkuntza antolaketa izan nahi duen ere. Euskal Herritarrok ezin dugu erabaki zein nolako etorkizuna eman nahi diogun euskarari. Ezin dugu erabaki gure arteko hizkuntza komuna euskara izatea. Ezta zein inolako harremana izan nahi dugun gainontzeko hizkuntzekin ere. Argi printzak aipatu ditugu, mende askoren ondoren, baina hortzimugan laino beltz mehatxagarriak ere indartzen ari zaizkigu. Frantziar eta Espainiar estatuetako botereak ez daude prest euskararen berreskurapen eta normalizazio osoa gerta dadin. Ez daude prest euskaldunok normaltasunez euskaraz bizializatera iritsi gaitezen, zer esanik ez Euskal Herri euskalduna egituratu dezagun ustera. Estatu bakoitzaren konstituzioak ertzadura nahikoa ez eta botere legegile eta araugileek urtero 10 lege, arau, dekretu eta agindu onartzen dituzte Espainiera eta frantsesaren nagusitasuna eta derrigortasuna ezarriz bizitza politiko, sozial eta ekonomikoaren eremu guztietan. Frantziar estatuak frantzimankeria errepublikar tradizio honenean argi adierazi berri du Frantziako hizkuntza ofizial bakarra frantsesa izango da. Hizkuntza nagusi eta osoki funtzional bakarra frantsesa izango da. Euskara folklore eta lagunarteko hizkuntza da eta horrela izaten jarraituko du. Turistentzako erakargarri esotikoa eta euskaldunen arteko elkarrizketa hutsaletarako hizkuntza. Asko jota simbolikoki afisaren batean edo politikariek ekitaldietan egunon eta milesker esateko erabiliko da. Hortik aurrera, burutik ez pasatzea ere hizkuntzaren normalizazio eta ofizialtasun osoa Euskal Herrian.
Espainiar estatuak bide beretik nahiko dela erabaki du. Azken 40 urteetan hizkuntza regionalekin izan duen eskuzabaltasuna eskuetatik doakiola ondorioztatzen hasia da. Fisika irakasteko baliagarria zen baserritarren hizkuntza noranahikoa izatea lortu dugu ekinaren ekinez. Eta hori ezin dute onartu. Espainiar indarrek gero eta nabarmenago zalantzan jartzen dituzte euskarazko irakaskuntza erabaki praktikoen aurrerapena besterik ez dira. Berrindartzen ari den jarrera glotosida horren lehen pairatzaileak katalan herritarrak izaten ari dira. Konstituzioaren 155 artikulua arma nagusitzat hartuta, administrazioan gaztelera berresartzen ari dira eta hezkuntzan murgiltze ereduarekin amaitzeko giroa prestatzen ari dira. Bi adibide besterik ez aipatzearren. Baina 155 artikulua euskararekin ere deklinatuko dute. Euskaldunon aurka ekiteko erabiliko dute aurrera egingo dugun heinean. Espainiar estatuak euskaldunok urrunegi joan garela erabakiko duen unean, gurekin ere errezeta berbera erabiliko dute. Ez dugu zalantzarik. Jauzia emateko garaia da, burujabetza garaia da. Etorkizuna euskarari, euskaraz bizi ahal izatea euskaldunok, euskaraz normaltasunez biziko den eta osoki egituratutako hizkuntza komunitatea, Euskal Herria euskaldun eta burujabea behar dugu. 22. mendea jaiotzen ikusiko duten ehunka gutxiren arteko hizkuntzetako bat euskara izatea nahi dugu. Euskaldunok erabaki irmo hori hartua dugu. Jakitun gara ez dela nolanahiko erabakia, baina azken hamarkadetan aurreratzea lortutakoa ez dugu alferrik galtzen utziko. Irabazpidean jarri eta abiatutako bidea bururaino eramango dugu. Geldiezina zirudien euskararen atzerazko joera gelditzea lortuko dugu. Eta horrek, euskaltzaleak animoz berrindartu behar digaitu. Ez da makala lortutakoa, baina ez da nahikoa. Jauzia kuantitatibo eta kualitatiboa emateko beharra dugu, eta horretarako baldintzak daude. Honek, euskarari etorkizuna eskaintzea esan nahi du. Beste edozein hizkuntza normalizatuk duen garapen eta tengabeko egokitze prozesu berdinarekin. Euskaldunontzat egunerokoan eta eremu guztietan baliogarria izango zaigu. Hizkuntza izatea, gure berezko nortasun eta kulturaren transmisio normalizatua egingo duen hizkuntza. Etorkizunak ekarriko dituen erronkei aurre egiteko tresna nahikoa izango duen hizkuntza. Globalizazioak eta indar homogenizatzaileak aurre egiteko babes nahikoa izango duen hizkuntza. Horretarako, ezinbestekoa izango dira euskaltzaleon grina eta ekimena. Euskaraz bizitzeko nahia edatzearekin batera euskaraz bizi ahal izateko aukerak sortzen eta sortutakoak hautatzean bilakatuko dugu nahi hori. Finean, euskaldunoi ezartzen zaizkigun mugak, debekuak eta ardara jotzeko ohitura hankaz gora jarri eta euskaraz bizitzera goaz, aldarria, iraultza sozial bilakatzera goaz. Euskaraz gara ala ez gara. Euskarak egiten gaitu euskaldun. Euskarak egiten gaitu herri. Euskararik gabe ez dago euskararen herririk. Ez dago euskal herririk. Horregatik ozen diegu. Euskal herri euskaratik eta euskaraz eraiki beharra dago. Euskal Herriaren alde daudela dioten eragile politiko, sozial eta ekonomikoei exigiten diegu euskara euren jardueraren erdigunean kokatzea. Bai euskara lan hizkuntza izanik, bai euskararen normalizazioa ezinbestean aplikatu beharra dagoela iruditzen zaigu. Atxa hartu eta biziraun ahal izateko arnasgune irlak edatu eta saretu behar ditugu. Ez soilik geografikoak, baita eremu administratibo, sozial eta ekonomikoak ere. Irla isolatuak uarte dizabal osatzeareaino bideratuko ditugu. Ondorenean, euskararen lurraldea kontinente bihurtzeko. Euskal Herria berreuskalduntzea eta euskalduntze lanean iparra herri gisa eskubildu dugu. Hori lortzeko, baina era berean, hori eta Euskal Herritarron borondate nagusia, borondate demokratiko guztiz zilegia.
Hori erdiesteko euskararen berreuskurapena eta normalizazioa askartu eta bururaino eraman behar dugu jendartearen eremu guztietan. Euskararen ezagutza unibertsalizatu behar dugu. Belaunaldi berriei osoki euskararen transmisioa ziurtatetik hasita. Eremu funtzional guztietan euskararen erabilera orokortzeko planak indarrean jarri behar ditugu. Horiek guztiak Euskal Herria berreuskalduntzeko plan estrategiko nazionalaren logikan kokatu behar dugu. Egitasmo estrategiko horretarako mota guztietako bitarteko nahikoak esleitu behar dizkiogu. Prozesu honi guztiari babes eta sustapen juridikoa emateko eta Euskal Herritarron hizkuntza eskubideak bermatzeko lege onarpen egokia indarrean jarri behar dugu. Euskara berezko hizkuntza, ofiziala, lehentasunezkoa eta ezagutu beharrekoa izendatzetik hasita. Euskal Herriko eremu administratiboen estatus politikoak aldatzeko abiatuta dauden eta abiatuko diren ematen prozesuetan eskakizun hauek erdigunean izatea exigitzen dugu. Baina guztia bere osotasunean garatu ahal izateko ezinbesteko faktore bat dago, burujabetza. Burujabetza Euskal Herriko biztanleok zein nolako hizkuntza politika garatu nahi dugun erabaki eta indarrean jarri ahal izateko. Burujabetza hizkuntza eskubideak bermatu ahal izateko. Burujabetza inolako mugari gabe euskaraz bizi ahal izateko. Burujabetza Euskal Herriaren berreuskalduntzea askartu eta bururaino eraman ahal izateko. Burujabetza kolektiboa, herri gisa eta burujabetza individuala euskaldun aktibo gisa. Zoritxarrez, historiak zein azken garean erakutsitako jarrerek argi adierazten digute Espainiar eta Frantziar estatuek ez daudela prest hala edo hola Euskal Herritarroi hizkuntzaren gaineko burujabetza osoa emateko. Mendeetan zehar adierazi duten inposizio eta menderakuntza politiketan tematik jarraitzeko borondatea osoa dute. Beraz, horri aurre egiteko euskaltzaleok ez dugu beste irtenbiderik, ahalduntzea eta desobedientzia. Desobedientzia ariketa erraldoia egiteko unea dugu. Beharra dugu eta baldintzak badaude. Hasteko euskaraz bizitzea eta euskaldunok egin dezakegun lehen desobedientzia ekintza da. Horretarako dei egiten diegu euskaldun guztiei martxoaren 24an Iruñara bertaratu daitezen. Ostiral honetan osatuko da Nafarroako Parlamentuan euskararen lege berri bat ontzeko batzordea. Euskararen ofizialtasuna hizkuntza eskubideak eta egungo egoera soziolinguistikoa oinarritzat hartuta lege proposamen bat prestatu beharko du lantaldeak 6 hilabetean. Azaitz Garziak esan zuen aurrera pausu bat dela eta espero duela legeari izen aldatzeaz gain ofizialtasuna lurralde osoan bermatzea. Albiste gehiago utzi dizkigu gaurko egunak, Nafarroak 3 milioi eurotik gora aurreztuko du urtean energiaren kontsumoan proiektu europar bati esker. Honen aurkezpena egin du Manu Ayerdi garapen ekonomikorako lehendakariordea. Garapen ekonomikorako lehendakariorde Manu Ayerdik energia kontsumoa razionalizatzea helburu duen Sustainability proiektu europarraren Nafarroako implementazioa aurkeztu du. Proiektuari txikitutako 4 neurrildoen implementazioari esker ia 80 gigawatteko energia aurrezkia lortuko da 3 milioi eurotik gorako urteko balioaz. Aurkezpenean Europako batzordearen koordinatzaile eta programaren Nafarroako bazkidek ere parte hartu dute. Nafarroako Industria Elkartea, CENER, hau da energia berriztagarrien zentro nazionala, Nasubinsa enpresa publikoa eta Zabala kontsultoretzaren ordezkariek. Sustainability energiaren kudeak eta eraginkorra bultzatzeko neurri berri bat da. Foru komunitatean Nafarroako gobernua koordinatutako du proiektua beste 4 bazkideren laguntzaz, Ain, CENER, Nasubinsa eta Zabala kontsultoretza. Proiektuak 3 urteko iraupena izan du eta 1 milioi euroko finantzaketa europarra bermatua du, nahiz eta helburua energia eraginkortasunaren arloko 16,3 milioi euroko inbertsioa mobilizatzea den. Proiektuaren implementazioa ziru kolektibo profitatuko dira udalak, herritarrak eta industria. Aurkezpenean Ayerdi lehendakariordea gogora ekarri du Nafarroako gobernua energiaren erabilera eraginkorrari ematen dion garrantzia.
Kontsumoan aurrezteko ildoetako bat eraikinei lotuta dago, izan ere, eraikinek energia osoaren 40% kontsumitzen dute Europa osoan. Hori dela eta, Sustainability proiektuaren 4 ekintzetako 2 eraikinen energia eraginkortasunari lotuta daude. Europako batzordea proiektua Europako 100 hiritan baino gehiagotan garatzeko laguntza teknikoa eta juridikoa ematen ari da eta proiektuari finantzaketa pribatuak gehitu nahi diola ziurtatu du. Nafarroan 7,8 murriztu da etxegabetzeen kopurua. 2017an 154 etxegabetze izan ziren. Nafarroako epaitegietan aurkeztutako hipoteka exekutatzeko prozesuek 42% behera egin dute. Horrela, hipoteka betearazteko prozesuak 2. urtez jarraian murriztu dira Foru Erkidegoan Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiak jakitera eman duenez. Guztira, Nafarroako epaitegiek 582 etxegabetze kudeatu zituzten 2015an, 356 2016an eta 171 botere judizialaren kontseilu nagusiak egindako txostenaren arabera. Esan bezala, oroar, utzarazpenek 7,8 behera egin zuten Nafarroan estatuko bataz bestekoaren gainetik. Izan ere, 3,6 murriztu ziren Espainian. Alokairua ez ordaintzagatik aldiz, 2017an 254 etxegabetze izan ziren Foru Erkidegoan. 2016an baino 7,2 gehiago. Sustrai erakuntza ez da parlamentuko mugikortasun batzordera joanen. Fundazioak uste du dagoeneko hartuak dauden erabakien aurrean batzordeak ez duela zentzurik. Sustrai erakuntza taldeak erabaki du parlamentuan egingo den mugikortasunaren inguruko batzordera ez joatea. Nafarroako parlamentuak sustrai erakuntza gonbidatu du egiten ari omen diren saio batean parte hartzeko. Sustrai erakuntzak adierazi du ez duela parte hartuko aipatutako batzorde horretan. Izan ere, fundazioak uste du dagoeneko hartuak dauden erabakien aurrean daudela eta ez duela inolako zentzurik halako batzordeak. Legegintzaldi honen hastapenean 2015ko udaldera Nafarroan behar den tren ereduaren inguruko akordio programatikoaren zehaztu gabetasuna ikusita, sustrai erakuntzak ahaleginak egin zituen parlamentuan martxan jartzeko batzorde txostengile bat tren ereduari buruz. Asmoa ondokoa zen, batzorde hori tresna tekniko, politiko eta soziala bihurtze alde batetik egungo tren ereduaren diagnostikoa egiteko eta bestetik aukera eta alternatiben inguruan hausnartzeko egungo eredua eraginkortasunez hobetzeko. Batzordea onartu egin zen eta ofizialki eratu, Carlos Couso presidente izendatuz. Sustrai erakuntza fundazioak alderdi politiko ezberdinei helarazi zien bide horri baterako proposamen bat hainbat gai eta perspektiba jorratzeko. Harrezkeroztik hilabeteak joan dira eta mugikortasunerako batzordeak geldirik egon omen da. Fundamenturik gabeko egoera hau gertatu bitartean, egungo Nafarroako gobernuak jarraitu egin du aurrera pausoak ematen batzuentzat abiadura handiko trena eta besteentzat prestazio handiko trena bera bultzatzeko. Ostiralean sustapenerako ministro Inigo de la Sernak eta garapen ekonomikorako lehendakariorde Manu Ayerdik iragarri zuten ekimenen guolde bat Nafarroan abiadura handiko trenaren inguruan hemendik udara bitartean. Uno honetan Nafarroako gobernuak burokratikoki abian ditu, AHT zati guztiak etxe bakoitzeko geltokia falta da garapen urbanistikoarekin edo gabe. Mugimendu guzti horien erdia mugikortasunerako batzordea jarri da martxan. Sustrai erakuntza ez da joanen parlamentuaren mugikortasuneko batzordera dagoeneko hartuak dauden erabakien aurrean batzordeak ez dulako zentzurik. Eta Iruñan espedientea ireki diote taberna bati gehienezko kopurua gainditzeagatik. Iruñeko udaltzaingoaren herritarren segurtasunerako agenteek 2 espediente zabaldu dizkiote Alde Zaharreko taberna bati gehienezko edukiera gainditzeagatik eta adingabei alkola zerbitzatzeagatik. Edukieraren inguruan egin ohi dituzten kontrolen barruan 98 pertsona har zitzaken taberna batean 203 zeudela egiaztatu zuten agenteek. Gainera, 2 adingabe zeuden alkola edaten. Hala, 2 espediente ireki zizkioten tabernako jabeari, bata gehienezko edukiera gainditzeagatik eta bestea adin txikikoei alkola saltzeagatik. Eta astearte honetako albesteekin bukatzeko punto de vista edo Nafarroako zinema dokumentalaren nazioarteko jaialdiak ateak ireki ditu.
atzo ireki zituen eta aurreko martxoaren 10ean itxiko ditu. Gaur, adibidez, Arantza Santa Esteban eta Irati Gorosti diren Euritan dokumentala eskainiko dute. Iruña munduko zinema dokumentalaren erdigunea bilakatzen da Punto de Vista zinema dokumentalaren nazioarteko jaialdiari esker, urtean 6 egunez ospatzen baita. Urteko egutegiaren lehen hitzordu zinematografikoetako bada eta aurreko denboraldiko onena bilatzeaz gain biziki apustu interesgarriak egiten dira etorkizunari begira. Orotara 867 film aurkeztu ziren saio ofizialean lehiatzeko eta horien artetik aukeratu dituzte 22 lanak. Garbine Ortega Festivaleko zuzendari artistikoak Nuria Kubasek, Matias Piñerok, Maria Palacios Cruces eta Aitor Gametxok osatutako batzordeak. 8 film luze eta 13 labur erakutsiko dituzte eta horietako bakoitza bere kalitate estetikoagatik eta dokumental esperimentalean egiten duen ekarpenagatik hautatu dutela adierazi du jaialdiak. Sail ofizialetik kanpo ere izango da zerikusia. Jaialdiko saio berezietan esaterako Euskal Herrian ondutako 5 lanez osatutako zikloa egingo dute. Arantza Santa Esteban eta Irati Gorosti diren Euritan, Koldo Almando zen Plagan, Jaione Kanbordaren Rapadas Bestias, Jesus Maria Palaciosen eta Inigo Jimenezen Urrartean, eta Ines Garziaren Winter Race Variación bildu dituzte ziklo horren barruan. Gaur asteartea arratsaldeko 8etan baluarten eskainiko dira Euskal Herriko hainbat egileren lanak. Goazen orain eguraldiaren iragarpena, zein den ikustera. Egunaren hasieran eta amaieran ateri egongo da eta ostarte batzuk zabalduko dira. Eguerdian eta arratsaldean zeroa lainotsuago egongo da eta zaparrada botako ditu. Baliteke ekaitza lehertzea. Goizean mendebaldeko haizea ibiliko da, arratsaldean ipar-mendebaldera aldatuko da. Temperatura gutxi edo nahiko jaitsiko da. Asteazken goizean lanbroa, zeroa laino gutxikin egongo da. Hego-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Egunaren erdiko orduetan iparraldera aldatuko da. Temperatura minimoak gutxi jaitsi eta maksimoetan aldaketarik ez. Izoz txikia egingo du. Martxoak 6 asteartea goazen egunak gutzizkun albisteen errepasoa egitera titularekin. Lizarrako udaletxean ikurrina jartzea legez kontrakoa dela ebatzi du epaitegi batek. Biktima guztiak aitortzeko eskatu dio Nafarroako Parlamentuak Madrili. Parlamentuan aulkiak utzi geratuko dira greba feministaren ondorioz. EH Bilduk, Ahal Dugu, Geroa Baik, Ezkerrak eta PSNek lanuzteak eginen dituzte hortzogunean. Ofizialtasuna eta burujabetza aldarrikatuko ditu Euskal Herrian euskarazek Iruñan manifestazioa eginen dute martxoaren 24an mugarik gabeko euskara lelopean. Nafarroak 3 milioi eurotik gora aurreztuko du urtean energiaren kontsumoan. Nafarroan 7,8 murriztu dira etxegabetzeak, 2017an 154 etxegabetze izan ziren. Sustrai erakuntza ez da Parlamentuko mugikortasun batzordera joanen. Fundazioak uste du dagoeneko hartuak dauden erabakien aurrean batzordeak ez duela zentzurik. Esperientea ireki diote Iruñeko taberna bati gehienezko edukiera gainditzeagatik. Nafarroako zinema dokumentalaren nazioarteko jaialdiak ateak ireki ditu. Gaur, Arantza Santa Esteban eta Irati Gorosti zinemagile nafarren Euritan dokumentala eskainiko dute. Eta bertzerik ez hausi izan da dela, mila esker zuen arretagatik eta astarte honez. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak.
Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.